Hartu arnasa lasai. Vale, vale, ondo da. Bueno, txalo bero bat, hori, bi adar jotzailei, badaukegu etorkizune hor ere, eta lehioak itxi, eta hasiera emango diogu gaurko ekitalditxo honi, bai? Lehenengo eta behin, egun honak eman eta eskerrik asko, Batzarre Muinora hurbildu zareten guztioi. Pozgarria da deialdiak horrelako arrakasta izan duela ikustea. Askotan ez dugu jakiten zenbat aulki jarriko itxeu jendea torriko da ezta, bueno, hor txibitzeka, baina beti bukatze dugu aulkik ateraz, aulki gehiago ateraz. Orduan, hori ere txalogarria da. Hemen gaude elkarturik, gure elkarteratzeak egiteko ohitura dugun tokian Batzarre Muinon. Honelatxu, antzeko hitzak esanez, azten omen zituzten beren batzarrak gure aurrekoek duela mende asko. 1000 urte joan dira zapaltzen ari garen lur hauetan, gure arbaso zaharrek testigantza idatzi bat utzi zutenetik hemen zeuden eta hemen gaude oraindik. Urtarrilak 26 du gaur, egun seinalatua dugu hau ere, duela 910 urte, 1615ko urtarrilaren 26an, eskuratu baituen altzok iribildu izaera, Tolosarekiko loturetatik askaduta. Egun berezia bildu gara beraz, 1000 urtetik hona egindako ibilbidea ospatzeko, eta horren berri emateko dituzte dituztegu hona. Gaurko lehen konbidatuari hitza emango diogu. Eta ohikoa den bezala herriko aginte nagusiari. Matila ez du ekarri, baina Xabier Olano alkateari emango diogu hitza, berak ospakizunari nondik norakoak azalduko dizkigu. Etorri, Xabier? Eskerrik asko, bai zueri aurkezpenagatik eta bai hurbildu zareten herritar guztioi. Nolabait, gaurko ekitaldiaren sustraiak edo aipatzea dagoki niri. Garbi dago sustraiak sakonak direla, 1000 urte atzera egiten dugu, duela 1000 urte lehenengo aldiz agiri batean Ipuzkoa izena ageri delako, eta ez Ipuzkoa izen hori bakarrik, baizik beste izen propio asko ere bai. Horietako batzuk Altzon kokaturik daudenak, Otxabio mendia, Olazabal baserria, Zuaznabar baserria, Artzadun, baina inguruko beste zenbait leku izen ere bai, Erazubi, Lagerida, Aralarre, Ezeizabal, Elkano, Gipuzkoako izen asko, denak euskaldunak. Denak euskaldunak. Horrek adierazten digu, naiz eta agiri hori latinez idatzia egon, bertako herritarrak euskaldunak zirela eta euskeraz egiten zutela orduan ere. Seguraski, adituak diotenez, latina izango zen jauntxoen hizkuntza,
Baina, herritarrek euskeraz egiten zuten, zalantzarik gabe, leku izan horiek adierazten duten bezala. Sustrai horietan, lau gauza behintzat ikusten dira eta azpimarratu nahiko nituzke. Lehenik pertsonak, zeren agiri hori sinatzen dutenak edo donazio hori egiten dutenak bi pertsona dira, emakumezko bat eta gizonezko bat, Gaila emakumea eta Garzia Azenariz gizona, diotenez Gaila hori hemengoa zen, euskalduna zen, Garzia Azenariz aldiz aragoiarra omentzen, baina bai bat eta bai bestea, hori ez iran, jauntxoak, nolabait donazio hori egin zutenak, baina nahien inguruan beste herritar xume asko ari zen lanean. Dokumentuan agertzen diren sagastiak eta inguruak lantzen zituztenak etzien jauntxoak izango, baizik herritar xeak izango ziren. Gure arbasoak duela 1000 urte ere hemen bizi zirenak. Eta lehenago ere bai, zen agiri hau duela 1000 urte sinatu zen eta idatzi zen, baina seguro bazegoela hemen arbasoen komunitate bat askoz lehenagotik ere. Beraz, lehenengo elementu garrantzitsua pertsonak. Bigarrena, bizimoduak. Eta azpimarratu nahi dut, dokumentu hortan gehien agertzen den hitza sagastiak direla, manzanetoak. Kasualidadez, garai hartan, nonbait lurra lantzetik bizi ziren gehien bat, abereak zaintzetik ere bai, eta altzutena eizatzetik ere bai. Baina, kasualidadez, edo ez, hainbeste kasualidadez, sagastiak garrantzi berezia zuten. Gaur ere badute. Hirugarren sustrai garrantzitsua antolaketa da. Ez daukagu datu askorik garai hartako altzotarrak edo garai hartan hemen bizi ziren pertsonak nola antolatzen ziren, baina itxura guztien arabera jauntxoak ziren nagusi. Kasualidadez dokumentu hori jauntxo batzuk egiten dute, baina dokumentu hori sinatua dago Iruñako erregearen aurrean, Antso hirugarrenaren aurrean. Horrek argiro adierazten du, altzo garai hartan Iruñako erresumaren parte zela. Ez altzo bakarrik, baizik Gipuzkoako aipatu ditudan leku guzti horiek ere bai. Duela 1000 urte, gure inguru hau, gaur ikusten dezuten inguru eder hau, Iruñako erresumaren parte zen. Eta nor daki, hemendik 1000 urtera, berriro ere, zer izango garen, nor izango garen, eta geure buruaren jabe izango garen edo ez. Azkenik, sustraietan ikusten den beste ezaugarri garrantzitsue hizkuntzarena da. Aipatu dut, dokumentua latinez idatzirik dago, kopiak baratu zaizkizue, baina herritarrek garai hartan ez zuten latinez hitz egiten, latina izango zen jauntxoen hizkuntza eta elizaren hizkuntza, baina herritarrek euskeraz hitz egiten zuten, hori ageri da aipatu dugun izen guzti horietan, eta guk nahi genukena da, etorkizunean ere euskerak, orain arte bezala, garrantzia eta gure eguneroko bizitza daraman hizkuntza izatea. Gaur aipatuko ditugun ekitaldi sorta hau, auzolan eder baten ondorioa da, herritar asko izaeraz zabal eta anitzen artean osatutako batzorde batek egin du antolaketa guztia. Antolaketa horretan iraganera begiratu nahi dugu, atzera begiratu nahi dugu, baina baita etorkizunera ere. Beraz, bai otsailean eta martxoan egingo diren jardunaldietan eta bai hortik aurrera egingo diren beste zenbait ekimenetan, gero aurkeztuko dituztenak, denetan egin nahi dugu atzera begirako hausnarketa bat, aldela ezagutu duela 1000 urte hemen bizi ziren gure arbasoak nola bizi ziren, baina hori bezin garrantzitsua da hemendik 1000 urtera nolako altzo izango den. Guk ez dugu ikusiko, baina nahi genuke behintzat altzo hori ahalik eta berdinena izatea, bai genero aldetik eta bai klase aldetik eta nolabait herritarren harremanen aldetik, eta baita ere aldela Euskal Herri burujabe batean kokaturik izatea, eta azkenik hizkuntzan
duela 1000 urte euskalduna zen bezala, 1000 urte barrure euskaraz ardaztutako herria nahi genuke. Hori da gure nahia, horretan ari gara lanean, eta hortara gonbidatzen zaituztegu zuek guztiak ere, denon artean errazago eta posible izango delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. 1000 urte Gipuzkoak eta Altzok. Esaldi horretan bildu dugu aurtengo ospakizuna. Baina behar genuen esaldi hori errepresentatzeko irudia, marka edo esaten zaiona gaur egun. Deitu genituen herritarrak, gure artistak eta beste askotan bezala izan genuen saria. Oso eskartu gaude, Eider Epelde, zatoz, egin duzu irudia aurkezten. Irudia edo pixkat esplikatuko izuet. Nik lehenengo gauza muga ze horiekin ez, letra horiekin irudikatu nahi guna zen pixkat batez ere euskalduna idazkiak eta azaldu dianen letras baskaz eta badaude, baina nahi nun pixkat zerbait guzti horiekin zerbaitin bakarra ez, osea ez erabilia egin da zeon letra bat, orduan letra askotako zea bada. Laburpen bat bezala edo batzutatik hartuta, bestetatik hartuta eta bakarrak dira, osea letra hau ez da, lau letra horiek bakarri daude. Eta batez ere eman nahi izan hor pixkat euskeraren garrantzi hori isladatzeko. Eta gero, pentsatu nuen, pixkat 1000 urten histori honekin, nire pixkat hasi nintzen nundikan ideia hori edo nundikan sortu edo ze irudikatu edo eta pixkat garai hortako egoera edo historikoa edo pixkat informatzen. Eta, lehenengo gauza pentsatu nuna zen, horrek garrantzia handia izan behar zula, pixkat altzo handikan datorrez. Orduan, hori izan behar zula pixkat handigoa, esaten dutenez altzo oso tokien aurretikoa da. Orduan, horrek garrantzia handia izan behar zuen. Eta, pixkat nahi nune bai irudikatu emakumearen emakumea, ez? Hau, pixkate representatu nahi nuen, ez dakit ikusten dan edo ez, baina, guen ikusiko zuen. Emakumea garai hortan ematen zuen tokaduaren pixkat forma, zeren, olako gauza historikotaz hitz egiten danen, askotan hitz egiten da gerratetaz, eta soldaduetaz, eta, justu garai hortan ere inkisizioak hemen gogor jotzen zuen, eta orduan, pixkat nahi nuen hori ere azaldu. Eta gero azkenik hemen ikusten zuen maila hau, maila erdiareko maila hori edo pixkat errepresentatu nahi nun horrekin ospakizun eta guzti honen azpian hor egon zen sufrimentu guzti hori bai ez. Pentsatzet hemen gauzak alde batetik, erreinu batetik bestea pasatzeko edo hor egon ziala gure arbaso horiek pasazituztenak ez. Eta horren azpin hori dena badagola ere. Baita horrere eta... Pixkat urdurina. Eta hoxe, pixkat nik uste doi dela idea hoikin pixkat egin gogoa. Eskerrik asko, Eider. Ondo azaldu duzu, baina beti esaten da artista bati eta marrazkian bere lana oinarritzen duen bati hitzez gero azaltzeko esatea hori dela indaitiken puta bai gauniena, hori esan da ez? Nik hori entzun izan duet bintzat. Orduan, azaldu duzu, bakoitzak ere irudikatu dezala nahi duena, ze arteare hori bada, bakoitzak irudi hori bere begietatik, berari sugeritzen diona, izango da.
Orduan, bueno, listo. Berak bere ustez aipatu du, oso ondo azaldu du, eta nerviok ere pasara hori ematen dute. Eta orain ja sartuko gela, segidan urteko gitaraua azalduko dizuegu. Eskuartean duzue, programa osoa, eta aurretik ordea, aipatu nahi dugu, honeaino iristeko eman ditugun urratsak. Xabierrek batzuk aipatu ditu, nolabait elkarlanean edo auzolanean egin den, orain arte egindako hobitza eta auzolanean egin dugula, eta aurrera begira ere, danon beharra dugula, danona. Animatzen zareten guztiontzako ateak irikita. Joan den urtean deialdi zabal bat egin zuen atzoko udalak eta bertako kultura batzordeak, eta joan den ekainez geroztik aritu gara lanean 15 laguneko taldeak. Agustin Amiano, Antoni Iztueta, Elena Arrese, Felix San Sebastián, Gorka Garmendia, Goretti Zugasti, Lierni Izagirre, Loli Arandia, Lourdes Murua, Manuel Olano, Maria Pilar Zuriarrain, Xabier Murua, Xabier Olano, eta aurkezpen hau egiten ari garenok beste baten bat ere, hasieran egon zan, Carmen Murua bezala. Eta esan, guztio lantaldea irikita daula, ze hemen hasi besterik ez da egiten, eta urtean zeharreko ekimenetarako jendea behar da, eta ekimen berriak planteatzeko ere, zergatik ez. Ekitaldi zabala eta askotarikoa osatu dugu, esan bezala, batzuk aipatuko ditugu, orduak ez duen jarraipena egiteko ekitaldi guztiena. Hasteko jardunaldi batzuekin hasiko gara, historia ezagutu eta etorkizuna ez hausnartzeko hitzaldi eta mahai-inguruak izango dira, hementxe, Batzarre Moñon, otsailaren 15-tik martxoaren 29. Zuhaitz landaketa, egun hau sustraituta gera dadin 3 zuhaitz landatuko dira. Sagarra eta sagardoak protagonismo handia izango dute aurreragoa aipatuko den bezala. Horren arira, aurtengo sagardo berria. Sagardoa probatzeko aukera izango da Elorri elkartean. Herria eta herritarren argazki zaharren erakusketa, Antoni Iztueta, Pilar Zuriarrain eta Lourdes Muruak lan handia egiten ari dira argazki bilketan eta erakusketa prestatzen. 3 erakustaldi antolatuko dira martxotik urte bukaera arte Batzarre Moñon, hementxe bertan. Arteak ere leku hartuko du, arte instalazioa egingo dute Elena Arresek eta beste 14 euskal artistek, Altzazpiko San Salvador elizan. Beste arte erakusketa bat jarriko da Ostatuko lehen solairuan Gorka Garmendiaren eskutik. Ipuzkoa 1025 urtea Aitor Pescador historialariak espreske egindako lanean oinarritutako liburua aurkeztuko da. Altzo Auza Gaztelu ibilaldia, lur hauen alde borrokatu ziren haien goratzarrez, izan ginenaren oroitarri, Nafar estatuaren eustarri, Euskal Herriaren erakusgarri, izan nahi dugunaren oinarri, Ipuzkoar Nafarra. Eta parte erraz pixka emateko nizaitik bet, zerrenda guztiak marra data. Herri mugarrien ezagutzeko ibilaldi batzuk antolatzeko asmoare badaukagu. Horai Pello Olano eta bere lagunak bilaketa lanak egiten da sekula lan egiten die, oso aurreratu daukate. Urmuga mendi ibilaldi musikatuaren geldialdi bat izango dugu hemen. Uztailaren 11an abiatu gehi angulotik, eta hona iritsiko gie, uztailaren 18an, eta 19 abitiko gie, Santa Gardazin, uztailaren 30an bukatuko duten ibilaldian, ezta? Horiekin batea, ongi etorri bat egin, eta zehauzer politia antolatzeko aukera izango dugu. Sagarrai, esan dugu lehen, sagarra ondoak protagonismo handi izango gula, zergatik azalduta gaude. Sagarrutza eguna, ekitaldi sagarrutza orkesteko sagarrutza elkarteek antolatzen duten ekitaldi instituzionala Altzon antolatuko da orten, urrian, barkatu irailaren 16, eguna finkatuta daukagu. Eta horrezat gain, sagarrutza festaren antolatuko da, plaza sagardo ezberdinez beteko zaigu, eta probatzeko eta festa eder bat izateko aukera izango dugu, beste osagai batzuekin batea. Herri antzerki ibiltaria, Aureia Usadioa bidurtzen ari zaigu, Agustin
Amian ari da, prest ia buruan da beti bueltaka urren urteko aurtengo herri antzerki ibiltarioi, gaia jakina da zein izango dan. Gipuzkoako Batzar Nagusiek ere bilera berezi bat ingo dute Altzon, Altzo Azpiko elizan, urrian, eguna ez dakigu, baina jakingo dugu. Eta gero azkenik edo, azkenik ez, Altzoko baserriak bizi modu eta bestelako liburu bat ontzea egida aspalditik Manuel Lano, eta urte amaieran, azar ondarrean edo abendu hasieran, hori hemen aurkezteko itxaropen osoa daukagu. Eta azkenik, eta seguru aski azkena izango ez da, itzekena da urtean zehar gautza gero ateatzen gute erabita ere, induzketa arkeologiko bat bultzatu dugu, eta itxura gutxi dauka, 2006an, 2006an, Altzo Azpiko Salvatore Elizaen inguruan, induzketa arkeologiko batzuk abiatuko itxula arantzai elkarteak, zientzia elkarteak. Eta horraino, guain gauz, pentsatu daukaguna, ez da gutxi, eta esan du Martak, ez? Ilikita daudela, gure taldera beste bildu nahi badu, eta lagundu, edo beste proposamen batzuk egin. Bueno, esan bezala, sarreran banatu dizkizu egun horrietan dauzkezue xehetasun gehiago. Oraindik data batzuk zehazteko daude, data batzuk mugitu ere egin daitezke, mendibilaldiak edo horrelakoak, gazteak lan handia egiten nahi horretan. Eta orain, urte hauetan guztietan, lur honetan, gure aurretik izan direnen goratzarrez, aurreskoa dantzatuko digute, Araitzek eta Julenek, Garikoitz txistulariaren laguntzarekin. Zatozte beraz, Araitz, Julen eta Garikoitz. Erabukera iristen, aurrezpen ekitaldi xume hau amaitu horretik hor txiki bat egin dizuegu. Amaitzen dugunean, jende asko bilduea, ikusiko zegoen eta esan da daukagu baina gero gustatuko irokine prestatutako pintxo berezi bat aztatzeko aukera izango degula. Bueno, moekin marko du pixa bat, zilea pixa da aurreatu beharko ditugu, dena aurren, atzen lekuin marko dugu, eta atzen bilduko gara, pintxo bat hartu, horabaxo bat hartu eskuan, eta topa bat egiteko, Orduan, hori oharra. Eta orain, utzi, itzagon gure traketxak,
Oianei Goaran eta Andoni Gainan, bertsolari handia gurekin izateko gorea dugu gaur. Askotan esan eta entzun dugu, herritarren ahotsa direla bertsolariak, ziur gaude, inor baina hobeto asmatuko dutela hitzak neurtzen eta zentzu ematen iragarri nahi duen egun ospakizun handi hori. Eskerrik asko guztioi, gaur honi aurbiltzeagatik, esan bezala, Feixuxek esan du, gero, topa egin behar dugula. Ez dakit anontzako eritxikoan, aurrikusi baino jende gehiago urbildu zaretelako, baino, hortxe dau, Eta, hoxe, eta orain, Oiana eta Andoniri zuena baitza, Gaur altzoa oskatua, egitarauak badu zer pentsa, hausnartuta oskatua, kulturetxe bat bete-betea, parke plaza ostatua, herri giro bat bizi-bizia ta ez gutxi kostatua, ze herri puska egin dezuen, badago zer ospatua. Monastegi bat doan zan eman, jakin gendun ta zurbildu. Ola Zabalek bere asmoa, ola naizun borobildu. Herritar xeak sagasti batzuk, jarri eta gero bildu. Lana ta lana egin beti ta agindupean isildu. Eta jauntxoen kezka bakarra, zerura nola hurbildu. Bai zerurako bidean nonbait, jauntxoa ere kakanarru, baina orduan Iruñeako erresuma zen esparru, ta mila urtez botere hoiek, ze indarta ze amarru, zer aldatuta landu badegu, gure mami odollarru, errepublika eta euskaldun izan dadin mila urte barru. Ia hortara iristen zaigun, nahia eta enpeñua. Lehen osagazti zen hainbat orain, eukalipto ta pinua. Etorkizunai ordea egin, behar diogun kinua. Garai batean izan baginan, Iruñeko erreinua. Ia noiz baiten bihurtzen garen, ordukoan errainua. Errainu horrek argitzen digu, begiratua alare, altzoko udala euskalduna da, ta herritarrak parez pare, jauntxo arbaso ez du
hizkuntza bat, ta oraindik hemen gaude. Geure hizkuntzari eutsi diogu, geurea delako grinez, eta oraindik ez da agortu, zapalkuntzan eraginez, gerora tinko segiko dugu, ala pentsatzen dut zinez, ze ezaugarri dokumentuak orduan zeuden latinez, naiz herritarrek txirritan gizan, hizkuntza hori jakinez. Orduko arbasoek zesango lukete, Ez dakit nola diran 1000 urte bete. gure eurriak eutsi dio nahiko fuerte. Jauntxorik gabe askoz hobeto zaudete. Garai baten hori zen gure gizartea. Zentzu batzutan ez da horren apartea. Oraindik ere goitik bada atakea. Guk ez dugu erosiko gorako partea. Monastegi berria politatera da. Eta gu pulpitoan hemen gaude ara. Zer gurtu behar dugu kultura ez bada. Sermoiak botarren apaizak ez gara. Monasteria zasaldu, otezun merezi. Akaso joango zan jainkoa iesi. Anima salbatzeko zenbat peripezi. Arima salbatzeko ze gorputz gabezi. Zuk 1000 urte barru kantatuko aldezu. Ni neu ere zalantzan jarri nauzu aizu. Kantatuko zaituzte, ala uste dut aizu. Eta aurretik txalo zeu joko didazu. Nik anima salbatzen baden nahiko lana. Arima baitaukazu gorputzari emana. Parrandan nahi sarritan erreta erana. Firmatu behar genuke dokumentu bana. Geroko indusketetan aztertu dezaten. Hori pasako ez danik ez denik esaten. Jauntxo zinala idatzi bertan paper baten. Gero saiatuko naiz txintxoa izaten. Zerua nahi nukenik ta diot serio. Baina lainoan zaude hangune medio. Saldu beharko nituzke 6 monasterio. Sagastitxukun batek ez aldu balio. Ta ze baserri izen geratuko dira. Ikusiko da hori 1000 urtera tira. Batzuk hariko ziran eurei begira. Naio hola mantentzen jardungo balira. Eta orain pitin bat zaindu behar gorputza. Antza preparatua dago turuntza. Hori euskera garbian ta inglesez luntxa.
Total bildu eta janda euskaldunon funtsa. Pintxo berezi bat da altzoren omenez. Probatuko deguna gozerik onenez. Oso gazta ona du hortik diotenez. Zuen etxekoa danik entzun dedanez. Idia zabaldikan onuntze karria. Errixea behintzat ez da elbarria. Zuen etxeko logo bat dauka jarria. Gure gaztaren kontu zuen egarria. Ta gero ardo pixka dago bultzatzeko. Hori ez da izango inoren kalteko. Denak guri begira zaizei bazkaltzeko. Garaia izango da lanak bukatzeko. Eta zeuk ere oso ondoak izu hori. Bai ezkenuke nahiko jatuna erori. Hemen bota ditugu egi bat edo bi. Gozatu ospakizunak mil esker den hori.